Eta asamblea gaur biltzen da lehenengo aldiz, Kutxabanken sorrera onartu zenetik, eta salatu behar dugu lehenengo gauza da, sortu den administrazio kontseiluak ez duela errespetatzen asamblea hartutako erabakia, kontrakoa. Hau da, konposaketa aldatu dute, inolako kontsultari gabe, eta gure ustez erabaki hori ekarri behar zuten hori. Bigarren puntua da, ordainsarien politika ere planteatuko dutela, eta bueno, Mario Fernandezen soldataz gain, badaudela salatzeko puntu batzuk, badaudela pertsona kargu publikoek bere soldata dutela, eta 11-12 milioi gehiago kobratzen dituztela dietetan, eta gure ustez hori onartezina da. Eta hirugarrena da, gizarte ekintza, gure ustez diru gitxi ematen da. Osea, justu 20%, hori da onartu zela, baina kontua da, zeren 20%, eta ez da emaitza gordina, baizik eta hortik entzen dute 18 milioi erreserbetarako, ez dakiz zertarako, eta azkenean geratzen da gitxi eta bakarrik, osea, gutxitzen da 14%, eta gure ustez askoz gehiago inbertitzeko aukera dagoela. Puntua da, hori hipoteken inguruan aurkeztu den proposamena. Eta horretan, bueno, lehenengo gauza da, ez dagoela argi jarri dute bozketen ostean, ez dago argi hautsiko digute bozkatzea, gure ustez eskubidea dugu bozkatzeko. Eta proposamena da, lehenengoz, desauzio guztiak bertan bera ustea. Bigarrena, ba, arazo dituzten pertsonekin negoziatzea kreditua. Hirugarrena, horrela ez bada posible hori dazionen pago deitzen dena onartzea. Eta azkena, ba, pertsona horiek galtzen badute pisua, pertsona horiei eskaintzea, bertan jarraitzea alokairu baten bidez. Eta alokairu horrek muga bat izatea diru sarreren 20%.